helburua itzen modigu ikakari antolatzen. Ja, nola egiten duten aile mendiako lehagoa da. Bai? LH eskola. Hain zozen da. Bara, egunon. Maite noz, nahi ikastetzetik ikasketa buru. Aurten ikasketa buru da bera, baita ere, esan behar da. Gure eskola mugian kokatuta dago, eskola erraldoia, zegoena handia bada urraldoia, lau linea daukagu, maia bako itzeko, beraz, ikasik antolatzeko, benetan, izan da erronka handia. Eta apur bat, bako eta zigute berretzen guretik, aurten egitugun antolamendua eta prestakuntza, ba, benetan garrantzitza izan dela eta oso egokia, eta hori azaltzen da, zegoi, ba, gian interesgarria, eta hori interesan atalako, ez da? Bueno, durango dira, ustedes. Nondi gatu zen, babibia pauso mazigarren ikasturtean, irakurtika biblioteka proiektua amantzu barrenetan jarrita eskolan, eta proiektu hori matzen egon da, ikusten genuen, ba, metodologian aldaketa eta eraldaketa bat eman behar zela, bai ala bai, bestela irakurtika biblioteka proiektu ere ezin zen aurrera eraman, ez da? Eta gauza faltan zirela ikusten genitu. Hortan, Jose Ramon Lago, kera ikasketa kooperatibaren proiektua saltzera torrezitza egun eskolara, formakuntza atalean berrikuntzatik horraztea zenero bat gau bi ordu eta horretan lehenet horre esan, gua saltzera, eta zenoriko eskolan baita ere, partekatuz esperientziatik, eurek etorri ziren gua saltzera euren planteamendu da zela behar zuten eta aurkestera. Hortan, momentu horretan, irakize batzu, zekia da, eskola osoa, hortan, ez da zela ikusun jopa benetan, interesgarria da, dinamitako jat mazor jarraiko ditugu, bai, ez, eta batzuk animatu ginen, ez da, beti desalo, batzuk animatzen dira. Eta mazor jarriaren nituen. Eta hor da, jartzenakoan, ikusenean nituen, jo, aurruz ze bolita da, ze hiriburak alde bat iraitzia por batean, metodologia, txalela metodologia eramaten dugu eskola, bada metodologia formalizatua, baina baita ere, liburu bezala baino asko da zuera ditzen, azkenean, liburu euskarri bezala erabiltzen da, hor da, usteko zer ikusenik, ez da? Horregi beste bontra bat eman, eta benetan metodologia aldatu nahi bat ima dugu, liburu apuntzun eta ateratzi, eta ia, hor datu egin edukinak zelan jorratu ditugu, gelan, benetan. Dardona, zekinen egiten, eta balorazio pozitio moduan, klausko da saldo genituen gure dinamikak eta egiturak A eta B ere mugua, ez dira sartutzen ere mugua. A eta B ere muguko dinamikak eta egiturak aurrera eraman genituen, eta balorazioa oso pozitioa esan zen. Hor baina, amazkia bazazpi garen ikasturtean, sartu ginen formakuntza berrikuntzatik ikarkai metodologiaren lehenengo ratzak ematera, eta hor bai, Teresa zeu ez dala bikiko gaurko taldearen beste aurkunari bat dela bera, eta berarekin, plataformaren bitartez, berak markatzen zigun zen horako dinamikara eta egiturak egin, eta auto informe bitartez, irakasle guztiek parte hartu genuen, baina minimo batzuk eskatzen zizkigun berak, ez da? Orduan, ez zen horakortzen, ziren, berak plantatu, hainbat dinamika irudia betonetan egin duitu, hainbat egitura simple sartuko dituzue, aurre eskuntzan modu batera gotitua, gero eskuntzan beste modu batera, eta berak auto informe bitartez, egiten egituen, hartu emurrek, ez da? Eta baita ere, irutan edo, etorri zen eskolara, basalpenak emoteko eta prozesuaren jarraiten egiteko. Eta ikasturte horretan, bukaeran ekainan, erabaki genuen, beste pausu egon behar denuela, ez da? Modu integralean sartzea eta sendotzea eskola bezala, eta ez bakarrik irakasle batzuk, eta ez modu puntuaki eta arlo batzutan eta bakarrik batzutan ez. Modu integralean, dano, buru belarri sartu behar egin, ez da? Eta orduan genera, ni aukeratu da ikasetan buru sartzea. Orduan, abasaz nema sortzi ikasturtean, bere zazego ezekin, orduan, planteatu benun zelan egin bere formakuntza. Alde batetik, hiru saio presentzialak izan direla, bera etorri da eskolara, horrekin egon da, klaustro osoarekin, klaustro nahi dut eta magoztenak azalara, eskola batean, beraz klaustro handia. Eta hor, ba, zuzendaritzatik ikusten genuen nire behintzat, hori dara, antolatzeko eta benetan danek modu berean eramateko, pertsona figura bat behar zela, ez da? Tardono, dinamizatzaile figura, ditu dugu horrela, dinamizatzailea daude, maila bakoitzean, ez ziklokan, mailaka, gehi arloka. Arloka esaten dugunean nahi duzen, gorputzeziketan, musika, ingelesean, arlo guztiak, kontemplatzen daudeko, ez bakarrik tutoreak, edo. Hortan, mailaka dinamizatzaile bat dago, eta arlo bakoitzeko baita ere dinamizatzaile bat dago. Hortan, ni nero eramandot guzti hori akordeta aurrera, plantamentu guztia, eta hilabetera batu izan gara, ikasketa burua, dinamizatzaile guztia, martzan jartzeko proiektu, ez da? Lehenengo pausua izan zen,
Lehenko pausu esan zen, berak zen orduan, irakasle berri formakuntza batez. Gure ere bai, bat eta bost irakasle berri genituen iraia, guzti horiek formatzea, behar asko apatzen genuen, bezala ezin aurrera egin. Orduan, formatzea esaten dugunean benetan izan zen, dinamika martzan jarri da. Ez teoria, baizik eta dinamika bitartez irakasleekin, sartu ginen eurek ikusten zesaten, zer zen dinamika bat, ez bakarrik teorian, edo ikotzoa ikakaitotzo hori irakurrita, zer da, ez. Pilota jola zaren genuen, oda dinamikak benetan irakasleekin, ez da? Eta horiek ikusi zuten hori. Hor, formatuak izan ziren modu batean, hasiera. Eta irakasle berri horiek zuzen guzidez zuzenean dinamizatzaileekin. Dinamizatzaileak eskenean izan da figura referentea, maila bakoitzerako, ordan irakasle berri etorrita edo ordezkoa, ikaskortean zehar eskenean, egin bat ordezko, eta horrega aldean eskoletara, ordan dinamizatzaile figura gotea maila bakoitzean oso lagungarria ikusi dugu guztia horrelera gara izateko, ez da? Ze dinamizatzaileak azkenean dira, dinamizatzen dutenak, laguntzen dutenak, eta bideratua dutenak, nahiz eta nik planteatu gauza batzuk ikasketa dugu esan, bai horiek azkenean dira gelatan daude. Orduan, erabakiak hartzen dituenean zer egingo dugu, argitagarri, A eremua guretzako behar askoa eta denbora eman behar dena, etengabean gainera, A eremua ez da inoiz bukatzen, hori argitagarri hori behar duguna da, oza, zer horretan badakizu hori. Orduan, A eremua etengabean egon behar dena, beraz, ezin zahar mugatu, hilabete bi bakarrika ere mua, eta arain B ere mura goaz, eta bero C ere mura goaz, dan arrapala da, nartuan gauzak eskaz egiten genuen. Argita garbia, elburua izan da, astiro joatea, jendea ezitotzeko, argita garbi eskola guztietan bezala bizikaz eta ebat formakuntza egin garrekoak izan dira, beraz, ito bari, baina etengabean egotea egitea, ez da? Hori izan da, gure plantamentua. Orduan, dinamikak egitera garrantzia handia eman diogu, aire muari, aire moan koizioa lortzea, talde horiek benetan mani egitea eta lortzea badakeko azkenean talde horiek fikoak izan behar direla. Orduan, fikoak izateko denbora bat behar dugu, taldeak esagutzeko, martzan ibiltzeko, eurek lanean ikusi eta benetan ziurtatu talde horiek onak direla, eta ez dakar ere lako, talde horiek gero, ingelesean talde berdinak ematen du, edo musikara da zenean, musikan, baita ere talde berdinak izatea, guzti horrek garrantzia eman dutzago benetan, koesio talde hori egotea behar esan dugunako beste bere muan sartu alizateko. Orduan, bai ala bai, atal horrek eman dutzago garrantzia handia, aere muan, ez da? Horrek behin, zelan egin, dinamizatzaileak eta nik neu planteatuta eta ikusita zelan jokatuko dugu, baita zikloak egiten egin dut, ez da? Irakasleak, nik neu barne, ba, bi urtekoak eta hiru urtekoak taldean, duen egite, lau eta bost urtekoak taldean, bat, lehenko maila, bigarren maila, dinamizatzaileen nabil esaten, eh? Eren artean, koherentiak izateko, ez da? Dinamikak azkenean eta egiturak koherentiak izan behar dira, ezin gara hasi aire nuko de dinamikak egiten, akoak ez badin dugu, eh? Hau da, apotez koherentiak izatea dinamika guzti hori. Orduan, horre lanean egonda gero, maiako irakasleekin eskatzen zuen egotea, beraz, azte azken batean egiten bat genuen hori, urrengo azte azkenean, maiako bilerazte guen dinamizatzaileekin, geletara eraman abizateko. Orduan izan da, formakuntza etengabekoa ikasturte osoan zehar, azte azke guztietan. Orduan, hor, behin A eta B eren guan bilan duta, B eren guan editura senilak eta komplezu, ez da, komplezu eta esantzenakoan, horrek ere, asko ez saia bat dira, guzti horiek, ez dira, reza. Benetan ulertzea, benetan ulertaraztea, ume, hiru, lau, bosturteko umeak, ez dute bat jokatzen, benetan gomeako edo zidara maia pikasne bat zunik, asko ez saia bat da, guzti horietan, benetan laguntza, irakasak laguntza izan dutela, guzti dut, esan aldo dala eta sentitu direla, benetan, babestuak eta lagunduta. Ebaluazioak egin gabe ditu, gozai bakoitzuko ebaluazioak egin dute, maia pilekasneak eta baita gure arteko ere bat. Ikusteko ere zela ikusten zuten prozesua. Ea gara izatzen dut ginen, ea ekintzak egokiak ziren edo ez, ebaluazioak eta engan egin ditugu ikusteko eta baloratzeko gure ikasturterako zera egin. Hortan ikusten genuen hor, sortzen hasi behar ginela bilduma bat, zer egiten ari garen, maila bakoitzean eta erabaki guzti horiek, nubaiten dokumentatu. Normalean, dokumentatzeko denborarik ez daude hau, ez da? Gelatan, lehen esan duenean horrek, errubrikak eta ebaluazioak eta guzti horretarako azkenean, irakasla pasatzen horren denbora guztian, eta horretarako ez dago denborari. Horda nik uste genuen, bueno, zerbait sortu behar dugu, zostenen bat sortu behar dugu, no irakasle behar dira eta horri zein, betimetikoa izan eskolan, ze hori fleksibila izan behar du, eta denbora guztian etengabean aldatzen joan behar duen txosten bat izan behar du. Horda, hori bai sortzen joan aurten egindakoarekin, baina
ja nire daukagu, ja dani, eta momentu honetan ere, ipinita zen nolako dinamikak eta lotura gaiten dituzte maila bakoitzean, nolako ondorioak atera dituzte, eta baita ere, hobetzeko proposamenak, ez da? Ebre jugal egin dituzte, ikusi dituzte zen nolako ondorioak atera dituzte, eta jodo horrengo ikasturterako, bako dutan izan horrelako talde hau inezkero, ba, hau edo hau, hobetu izan mitzatek, ez da? Oten guzti hori bilduta daukagu. Eta maila bakoitzeko, baina egia da, A eta B eremuan geratu garela. C eremua, izto goi putu da orten, orduan hori da, da torren ikasturteari gara, C eremua izango da ikasturte osoko erronka, C eremua benetan sakoan lan du, egoki eta txosten horietan sartza joan, ez da? Hori izango izateke. Eta egiten gu jondearen ineaz, eta eskonturatu gara, hasi da batean irakas da guztientzako bai ikusten genuen askotan baietze gukera pentsatu. Debra galtzen dugu, nire liburuko edukinak izin ditut eman, hau ere sartu behar aldi bat dut. Horrenakoak, askotan entzuten ditugu, ez da? Edo, ezin da materiarik eman, ez da, guztiak mandat dut, eta ezin, ez da, zela sartuko dut gu hau. Guztiak genduenako, ez da, zelako, beste gauza berri bat sartzea sala, ez da? Eta horretan, lan handia egin behar esan dugu baita eskola. Horretan, sohartzeko eta kanturatzeko, ez da lan gauza berri bat, baizik eta, beste modu batean, planteatzea egiten duguna egonero, ez da? Eta zertaz konturatu gara, edo zer bat baloratu dugu, benetan elkarbizitza, harremanak, respetua, taldean lan egiten inklusio dela pilar, inklusioa lekoa itzela egiten diogula, ez bakarrek teoriz eta hitzaz, baizik eta benetan eta taldeetan, talde horiek ondo eginak bat inbatado de hori abez, eta BBC, pertsonak, benetan ondo eginak bat inbatado de taldean inklusioa bermatu bat dugula, eta benetan, egin, Errefortzuko irakaslea guk markatuta daukagu eskolan fijoa dena, oda mailako irakasleak zaintzako orduak badaude fijo batzuk, baina beste orduak dira errefortzukoak. Ordan sartu behar dira edo sartu behar dira beste gelatan, mailako beste gelatan errefortzu horiek ematera. Horrek bermatzen du benetan ikasketako behar duroko. Hain bat dira egin alizatea errefortzuko irakasle batera. Motivazioa interesa noski baietz, umeak euren konfiantza, segurtasuna eta autoestima izugarri aldatzen dela, euren izakera. Ikasleak benetan elkartagilea direla euren artean, eta irakasleak modu kooperatiboan lan egitera bultzatzen gaituela, bai ala bai. Eta ni neu egiten dut nik nahi dudana, nik hau ikusten dut, zuk esaten dira zuna, etzai gustatzen ez dut asturik egin eta jarraituko dut nire liburuarekin, ez da? Hau da, gure artean hitz egitera eta bostera behatzen gaituen lan bat dela. Eta benetan horretan sinetzi behar dugu, horren egin alizateko. Ez du balio zertarako nire ikasketa buruk esala jartzea edo derrigortzea zuzeu ikusten espadozu, edo espadeko zu interesik horretan, edo espadozu nahi zure agorbarekin lan egin, nire nas jarriko zure gainetik inoiz ez. Orduan, ba hori izan da, ikusi duguna. Urren ikasturterako, baten esarekin jarretuko dugu alkulari moduan, benetan oso guztora gaudela proberarekin, gai da horten bideokonferentziaren bitartez egin ditugu beste hainbat zaio, eta hori oso benetan etekin handia, atera izan alda, eta gara bakarrik dinan esan zaiekin, zekil oso osoarekin zantzon asko gara, eta benetan etekin handaratzeko zaioari askotan teoria hortzean geratzen zaren ikusten genuen, eta benetan eragin korrak izan daitezen, ba horrelo benetatik dugu horten, hiru dira, hiru izan dira presentziak, hiru garen adatuko ekaineko azken egoztean, eta besteak bideokonferentziaren bitartez egin ditugu. Noska egiten eskola osoa, sartuta gaudela, dinamizatzaileak, maiak eta arloka ikusten dugu. Oso pertsona figura garrantzitsua dela, guztia bantolatu alizateko. Ikasketa buruan oso baiet, ez da jarri, baina jarraitzen du dales, ba, bueno, esparroan horreko gara, buru belade. Sistematizazioa egitura komplexuetan ere bai, A eta B ere mua lortu bat dugu sistematizazioa horten, horrengoa ikasturterako C ere mua edo egitura komplexuetan sistematizazioa izango alizateke, talde planak lideratuz, dokumentatuako bildumak sortzea, eta irakasen arteko lana kooperatiboan bideratzea. Bai klaustroak, bai bilerak, ez izatea klaustroa zuzendaritza taldea eta beste guztiak entzutura, baizik eta benetan lan kooperatibo hori gure basela gara egiten. Ezin dugu eskatu, ikasleak egitea gu gau egiten ez badugu. Hortan lehenengo astea klaustrotik eta benetan gero genetan eraman alizateko. Jara nik aurten hasi gara, hori egiten, hainbat gai atera direnean, ba, reforzuak zelan eman, batzuk epikusketaren aldeka ziren, beste batzuk ez, talde apuntean mantentzen zarena, erabak guzti horiek hartu dituzu modu kooperatiboan irakusten artean bat dostuta. Ez da izan zuzularitzak taldeak erabak duelako horrelakin edo beste batekin, haizik eta irakasten arteko lan kooperatibaren bitartez erabak ditugu lako erabak guzti. Edo saiatu bat.
alde norrean, eta era gairatzen osgaiez klaustroan, ezin direna, ez direla lantzeko, ez direta, era bak, osea, informazioa baina ez da. Hori da lan. Osurrengoan, ikusten da, irakasleak benetan, zelan, irakasleo gara,